Kaixo, Nur Musaik naiz, Ungikoa naiz, eta, islamari buruz hitz egingo dut. Aidul Fitr da Ramadanari amaiera emateko eguna. Eguna oso berezia da. Baraualdiari amaiera emateko eguna da. Egun honetan nolabaiteko pozaren eta baita ere tristuraren nahazketa bat dago, azkenean hilabete hau oso berezia da guretzako, eta pena bat ematen digu hilabete hau amaitu izana. Nire kasuan, nire egun hau hasten da etxekoekin, prestatzen ari gara, denok pozik, denok animatuta, joan nahi dugu meskitara lagunak eta familia ikusteko, eta adibidez ni anai txikiarekin prestatzen naiz, berari behar badu zerbait ematen diot, eta goiz hori elkarrekin pasatzen dugu, eta joaten gara meskita eta bakoitzak eramaten du gozokiak edo pastelak edo horrelakoak, eta elkarrekin konpartitzen ditugu. Gero, gure kasuan hemen, bakoitza joaten da familiakoak ikustera, eta egun hori orokorrean familiakoekin igarotzen dugu, eta elkarri zorionak ematen diogu, baita ere opariak ematen dizkiogu elkarri, eta egun oso berezia da guretzako eta oso ondo pasatzeko ere.